Eneritz eta Sumaik elkarrekin menditrai bat egiteko izena eman zuten. Eneritz azkarki enteratu da, Sumai aldiz bat ere ez. Batarra herrian dira, 20 kilometroa. Eneritz askida, Iluna bertsu 8 tiki. Hau prestatzen egin dut, lan saio paketa, pulsazioak gora, joan dira tarteka, Sumai ongi sendi dut, gaurko lasterketa, ez da hain gaizki joan gure beroketa. Hau beroketa zela, baizera, indar guziak jada, baitizkitatera. Beti aldapan gora, nehoiz ere bera, ikusten alduzu nunden bukaera. Nekez ikusten zaitut menditik jiraka, iduri duzu erdi hil zaukun pirata. Has zaitezke taldeko burutik tiraka, 80 kilometro gelditzen dirata. Larogei kilometro etzazu egin irri, trailori zertzen ongi ez nakien sarri. Beraz hainbeste egin behar aldugu korri, uste nuen lagunera joan ta etorri. Zure kontzientzia ez dugu epela, gaurkoan ez daukazu aurpegitzela. Jakizu larrunera joateko ergela, 3 erregen maitik pasa behar dela. Parte hartzeak behintzat baldu garrantzi, aintzinera doazenei tonere goraintzi. Baina zure lekuan urduritzen hasi, ez bainauzu oraindik ibere